eta zaldi zuriak aurrera egindu. Urgun, sudur zuloetatik bitxadariola, arrotzaren gorpua atzean utziz. Zalditik jaitsi, eta arrotzaren aurrean belaunikatu naiz. Zornearen abezalako kiratxa nabarmendurik burua jaso diot. Haren Espainiak dardarka mugitu dira. Zerbait esateko ahaleginetan baile bilen. Baina minak eragindako korroka lazgarri bat besterik etza jo entzun. Eskua nire paparera eraman eta atzaparka egin dit. Zauri erreten estuak ebakiz bularrean. Gero, arnasa batu ezinik, estulka ito da. Sekulakoa zerion kiratxa. Eta arnasari eutxiz, arropa barrenak miatzen asinatzaio. Norden esango didan zerbaiten bila bainoago, liburuskaren jabe egiteko. Aiztoa besterik ez diot aurkitu deigarririk. Odola, hitza zeraman idatzita aho batean. Ohorea, hitza bestean. Arrotzak aipatu dit alako aizto bat bere kontakizunean. Goiko barrenak miatu dizkiot, urduri eta presaka. Arakatu diot atorraren luze zabalera, eta liburuskaren isla nabarmendu dut albo batean. Paparreko lokarriak askatzen ari nintzaiola, sudurrak zabaldu ditut aire pixka bat hartu beharrez. Kiratxa ez dario ahoko odolari bakarrik. Paparrean dauzkan bospasei zornepin porta lerdenei ere, kiratx jasanezina darie. Izua baino araoko zirrata etengabe batez, errestan eraman dut. Okari eutxi ezinik, etxe atzerantz gorpua. Inaurkinen txabolaren erdian belaunikatu, eta atzaparkasi naiz lehen dabizi. Eskura aurkitu ditudan harri eta egur puskez gero, zoruko lubera beltzean. Zuloa sakondu, eta bertara bota dut gorpua. Gero, txiki-txiki egin liburuska, su eman, eta gorpuaren gainera bota ditut liburu kiskalia eta aiztoa. Lur irauliar lur zokorrak zapalduz berdindu dudanean, garoz eta orbelez estali dut guztia. Erdi zabalik utzi dut txabolako atea. Iparraren aize zirimolek alako ohiko itxura bat eman diezaioten zoruko orbelari. Korrika bizian etxeratu eta tximiniako sua suspertzeari ekin diot. Txingar gainetan, txots batzuk pilatu, auspoari eragin eta sukarrak gorantz hasi direnean, pago puska batzuk inguratu ditut. Berotzen hasi duenean, aiztoa gerritik atera eta sutan guritzen hasi naiz haren puntia. Aiztoa goritzen hasita zegoenean, paparrera eraman eta arrotzak egindako atzaparkak erretzen hasi naiz, zornega aizto ez daitezen. Punta ez dago ordea behar bezain guri, eta zauriak erre ordez, ebaki egin ditu. Auspoari eraginez, sua ahal bezain bat suspertu dudanean, berriro jarri dut aiztoa sutan. Handik laizter ez punta bakarrik, baizik aho osoa ere goritzen hasi zaio. Bertan, zerbait irakurri zitekeela iruditu zait. Odola, irakurri dut, beroak nabarmenerazi dituen letrakosketan. Harreturik, aiztoari buelta eman, ostera sutan jarri, eta ohorea irakurri dut beste alboko ahoan. Erotu beharrean jaikin naiz tximinia aurretik, eta ulkiei ostiko katamaiari ulkabilka hasi naiz. Ez alnau hartuko ez zeruak eta ez infernuak. Orduan, mahaiaren ertzean zerbaitek jodit begia. Arrotzaren liburua, horra, bizaldi aurkarien orrialdean dago zabalduta. Eskua paparrera eraman dut. Irakiten jarri baitzait atzaparkadetako zornea. Ez turka hasi naiz, atxak harturik. Gorputz guztiko otzikare jota. Eskaratzera ino joan aizkorrika, okari eutxi ezinik. Goizabalako argiprintzek behirateko buru ezurraren irria bakarrik ikusi arazi didate. Une hartantxe, kaskas, atea jo dute. Thank you.
Horrelakoetan hitzak sobera direla esan ohi da, baina ez da egia. Hitzak zerbaitetarako balio du eta zerbaitetarako balio duelako alegintzen gera hitzari forma ematen idazleok. Eta okasio hontan nik ezin dut beste hitzik esan, mila esker danoi. Gracias.